helburuak zer ziren. Bueno, alde batikan, urte batzuk lehenago, hor egon zan, ikastolan ere, hori publifikazio kontuakin da, konzertazio kontuak egon zian, hori, gurasoen artean egon zian ere, pixka batzuk. Eta, horrei ere pixka, buelta emateko, elkartzeko, jendearen... Artu emanak xagoxatzeko. Hori da, festa giroan. Ondo pasatzeko, elkar ezagutzeko, eta, bueno, ez bakarrikan, hori, planean, bueno, festa, espiritu horrek. Ikastola osora zabaltzeko. Horrela. Ikastolaren leloa edo, bakizute, guztiontzat, guztiekin, hor ere, kooperatiba espiritu ere, zaldu behartzen, eta nola, denon artean lan egiten, eta nola, festa egun batean. Ondo pasatzea, gurasoen elkartze edo topagune bat lortzea, matrikula kontua, eta, bueno, horiek ziren pixkat helburuak. Kooperatiba espiritu aipatu dana ere bai, eredu gera, gure gurasoak ere ikastoletan horrela ibilizian, eta, guk ere bai, eta gure seme-alabentzat ere pixkat guk eredu bezala, ikusi izatela, nola egiten dugun, auzolanean edo lan bat. Doan egiten dute gainera, ez da? Bai, doan egiten dute. Lanera doan korratu da, musutru. Bai, hola egiten dute. Eta, kategorizko janaria. Orduan, hau ere, ikastolaren ere beste ezaugarri bat ere da. Guztioa pixkat da saldu nahi izan dena, auzola begira, eta baita ere, barruko klientelara etxatea. Festaren gorputza, festa eta kultura batzordeko beste helburuak diala kurtso bukaerako festa. Eta egin, puntualki egin dira beste jarduerak, gurasoentzat ikastarotxo batzuk, euskal lantzak, edo plaza lantzak, edo areto lantzak ere bait, polakoak noiz behinka kultura batzordeak bultzatu ditu. Kultura batzuetan guzti zaitu, baina hori, gurasoen implikazioarekin, bi urtetik behin zeo zertan parte hartu dezaten, Bai. Implikazioa denona, irakasleak ere hor daude, jangelako pertsona esan dugu, gurasoak eta aurrak. Danak elkar bateratze hortan ere, aitzaki batzuk edo espazio batzuk edo bilatu nahian. Hoi izan da pixkat, ikastolako festa nagusiarren, asmoa edo, eta gero sortu dira beste horiek. Baina gero, gurasoentzat erakusketak izan dira, proiektzioak, lehiaketak, argazki gintza, bideo gintza, tortilla... Eta berbena. Hori ere izan da... Hoi denontzako adikusi. Mundiala, ez, bai. Horatzen naiz lehen ikastola urra berritu baino lehen, sotoan, ilunpetan, zehizatzen zen. Ilunpetan biltzen zuten, Giro gura, ze kalegirak eta, oso. Eta, bertako taldeakin ere bai, ikastolan sortu dira ere bai, musika taldeak. Musika eskola izan da, hori da. Hasiera batetikan erabaki izan, sarrera bat kobratu edo, laguntza bat ez da. Finantziatzeko, hori, antzerki talde batek edo... Lana da, bera egintzako lan bat. Lana, profesionalak etortzen dira esan dugu, eta gero, horiek koste bat dute. Horren, koste horiek kubritzeko, eta gero, beste helburua izaten da, diru sarrera horiekin, eta normalean onura egon da, kurtso bukaerako sardina da eta aparra ere, hori doain da, eta pixkat hori ere konpensatzeko. Direktore nagusiak orduan horiek, sarrera, hauko finanziazioa izan da, ez dago... Eta onura gainera izaten dira. Eta onura horrekin beti dira inbertsiotxoak. Megafonia, ekipoa, hautsi da, beste bat, edo konpondu, edo bigarren bat erosi. Edo teknologia berri... Baita ere, edo ez dakit, argindarra, linea berritu... Beti da ozeo zerrak. Bai, hola, holtza bat, tarima jarri, beti holako inbertsiotxoak. Eta zaila da, beti goten dira, berrikuntzak, aportazio kurtso, gaina gurasoak egiten dute.
txandaka, esan dugu bezala tokatzen zaionak, bakoitza bere kontaktuak eta bere ideia eta zergatik aurten ez dugu hau egiten. Horan, eskema oinarrizkoa hor dago, goizean pailazoak eta umentzat edo jardura fisikoagoak, kirolakin lotuta edo, eta arratzaldean kulturalagoak edo, musika, kontzertu, antzerki, egin izan ditugu ere, pixat auzora ere, jardurak ikastola emutik atera. Kurtso bukaerako festan hori intzaten da lehenengo urran, txikiekin, mangerazo bat eta bere dantzak eta gero urrara joan eta jarraitzen dute bitzarekin, sardinarekin, kontzertuarekin eta hori kurtso bukaerako. Horren antolakuntza ere beste, beti txandaka tokatzen zaion kursuari. Hasieran ibala 15ean behin, bileratxo bat, eta gero astean bat. Eta gero zure kabuz egin beharreko... Hori bai. Hori ere oso ondo antolatua dago, eta nik uste taldekoak ere oso garbi dutela, ordezkatze kontu hori ez. Badaude... Bakoitzak bere funtzioa. Hori da, bi koordinatzaile edo, bi pertsona bolondrez ateatzen diala, koordinazio lanotan, eta daude gero batzorretxoak. Taberna batzorretxoa, muntaiak, programazioa, garbiketa zaintza, bere kabuz eta moldatzen dira. Eta guraso gazteak animatzeak dira. Bai. Kurso, ikastola sartu bezain pronto, ja badakite, lehen aipatu da, kooperatiba espiritu hori, kooperatiba gehala, eta bakoitzak bere aldetik ere pixkat egin behar duela hori kooperatibaren, hori ikastolaren alde, ez da. Nahi gabe ere eredu gera aurrentzat, umeentzat, eta hori, gustantzez, guaita ama lanian ez, eta egin dute eta ez. Eta pertsonak izbize satisfakzio emate izu ikustea aurrera joala guztia eta gozatu ondo ateatzen dira. Nik uste seme alabak dauzkagunak eta eziketa berez eta ikaskolak zer diran eta hori dana gauzatzen ikustea ez. Eta hor tartetxo bat izatea nahiz da, ikaskolak ere badu fama, beti parrandan zabitzen, Santo Tomas, Inauteri, Kalderero, baina horrek ere bere helburuak nik uste betetzen dituzela. Eta ikastola... Sozializazio hori importantea. Hori da, parte hartzea eta sozializazio hori, eta hori... Arrela da, horren kulturakin lotuta, eziketarekin lotuta, eta nik uste, bide honetik guazela. Kultura batzordetik sortu da Olarrizu, berez hori eukitzeko legalki edo bere, elkarte bat bezala, diru laguntza jasotzeko. Edo elkarte batek ditun onurak ez, eta horrela kudeaketa ere hori irekiagoa izateko eta... Eta osartu hori ere eukontzanago aurren danbora bat, erduen danbora bat egitea, ez? Bai, horrela da. Hori marka, Zurriola marka hori pixkat sendotzeko eta komunikazioa eta imagina ere kontuta hartu da, eta hor ere erabili behar ditugu armariak ez marketinga eta zergarrian ez. Eta gero ere, ikastolak dituen bere baloreak hori helaraztea, ezagutzea, antzerkiak, gurasoen antzerki taldea, mundiala. Nahi nuke, parte hartu baino? Aurrak egindako hori, espektakulo edo antzerkitxo, olakoak,